Durangoko azokak 3. eguna du gaurkoa eta ikusten duzue gaur ere milaka eta milaka Euskal Herritar gerturatu dira Durangoko landako gunera, euskarazko kulturlanak ezagutu eta erostera. Eta gu noski hementxe jarraitzen dugu zuek dena bertatik kontatu ahal izateko. Karmele Jaiorekin daude, zer moduz da eguna? Bueno, oso ondo atzo ere hemen izan itzan, gaur ere lehen ordutik hemen, eta, egia esan oso ondo, jende asko hurbiltzen ari da, liburu asko sinatzen ari naiz, irakurleekin egoteko aukera edukitzen ari naiz, beraz, pozik, oso ondoa. Liburuan maskulinitate eredua zasun hartzen duzu, ezta? Bai, besteak beste, nik ez da gai bakarra, bai gizonengan eta bai emakumeengan balioek eta genero arauek eta guzti horrek eragiten dutena edo nola baldintzatzen gaituzten aipatzen da edo jorratzen da liburuan beste hainbat gauzekin batera, ez? Baina bai, hori bada gizon baten kontzientzia hartze bat, bere lekua munduan, bere mundua ikusteko lekua zein den horri buruzko hausnarketa bat egiten du eta hori kontatzen du pixka bat novelak bai. Isiltasunak ere badaukate garrantzia, ezta? Zer dago isiltasun horien atzean? Bai, hemen bereziki aipatzen dira familietan barruan sortzen diren isiltasun horiek eta nola isiltasunak ere asko transmititzen du. Isiltasunarekin ere gauza asko, balio asko eta informazio asko transmititzen den. Nik uste dut idazten dudan guztian ez bakarrik novela honetan, aurrekoetan ere esangabeko hitzak hor beti daude, beti agertzen dira. Nola askotan barruan uzten ditugun, hitz pixuzko hitz horiek barruan uzten ditugun eta kanporatzen ditugun hitzak izaten dira askotan nik deitzen diet bixuteriazko hitzak, pixu gutxikoak, edo balio gutxikoak. Zenolako harrera izaten ari du libura? Oso ona, egia esan, ni oso pozik nago, harrituta nago, etorri eta berehala jendea etorri da liburuarekin sinatzeko, oso harrera ona izaten ari da bai. Eta zenolako garrantzia daukate Durangoko azoka bezalako espazioak zuretzako? Idaztea da lan oso bakartia, eta oso zaila izaten da irakurlearekin edukitzea harreman bat, entzutea, nik gaur adibidez, entzuten ari nahi zain bat, etorri zaizkidan pare bat edo izan kontatu didate, nire liburu guztiak irakurri dituztela, gustatzen zaizkiela, informazio hori, eta ez duzu beste inon jasotzen, eta guretzat oso aberasgarria da. Kike Amonarriz, egunon? Egunon. Gaurkoan Durangoko azokan, areto nagusian, zure liburu berria aurkeztu duzu, ezta? Euskararen bidegurutzetik. Konta iguzu pixka bat, irakurlek zer aurkitu ezaketen hor barruan? Irakurlek aurkituko dutena da, batez ere bizi dugun momentuaren deskribapen bat eta zergatik den nire ustez oso garrantzitsua eta zergatik gauden bidegurutze batian, ez? Hori da, funtsean aurkituko dutena. Eta hor esplikatzen du, azten ez pixat, euskerak munduan dagoen edo okupatzen duen lekutik, jarraitzen dut pixat esplikatzen zergatik gauden bidegurutze batian, gure hizkuntza komunitatearen eraldaketaren berri ematen dut, humorezko tarte bat ere, gorde dut pixat gure deskribapen esango nuke humoretsua egiteko, eta gero baita ere jorratzen dut nolako euskara egiten dugun, gaur egun nire ustez zergatik ez genuken ja euskalki kontzeptua erabili behar eta gehiago erabili beharko genuken tokiko hizkeren kontzeptua. Eta hori bai, saiatu naiz liburu mamitsua idazten, baina baita ere irakurgarria, argia edo zeinek ulertzeko modukoa. Aurkezpenan egoteko aukera izan dugu eta bertan liburuarekin erabateko erlazioa duen ariketa bat aurkeztu duzu euskarak ze toki duen munduan, ezta? Pixka bat kontatu ikuslentzat nola jendea oraindik ere harritzen denez ariketa hori ikustean. Bai, oraindik ere jendeari galdetzen diozunean, 0tik 10erako eskala batean munduko 7.000 hizkuntzak hiztun kopuruaren arabera kokatuko bagenitu, 0tik 10era euskara zenbakitan jarriko zenuke? Pentsatu. Eta jendeari esaten diozunean, ze jende gehienak erantzuten du, 2, 3, 4, esaten diozunean, euskara dago 9tik gora, jendea gelditzen da harrituta. Nola liteke hori? Hori da esplikatzen duguna beste, eta esplikatzen dugu horrek gure lekua munduan berkokatzeko pistak ematen dizkigula, baina baita ere erantzukizun eta ardura erantzi polit bat ere ematen digula, ez?
esan behar dugulako euskararena dela munduko hizkuntza gutxituen artean, nolabaiteko esango nuke berreskuratzen prozesu arrakastatsua dugun hizkuntza gutxietako bat garela, ez? Eta hori ere azpimarratzen dut. Eta gero bidegurutzearen ideia esango nuke batez ere dela. Edo hurrengo 15-20 urtetan, gaur egun, ila ezagutzaren universalizaziora iristen ari den belaunaldi gazte horrek edo ematen ditu erabileraren aldeko urra sendoak eta orduan jarriko gara normalizazio bidean, edo hori gertatzen ez balima da, hemendik 15-20 urtetara, urrengo belaunaldiak ikusiko du bere guraso guztiek badakitela euskaraz, baina ez dutela erabiltzen. Gaur galdetuko dute, eta hau zertarako da. Eta hori da gaelikoaren bidea, beraz. Aukera handiak ditugu aurrera egiteko, baina atzera egiteko arriskuak ere hor daude. Aipatu zu azken hamarkadetan bai eskoletan, ikastoletan, literaturan, musikagintzan, instituzioetan nola segulako gorakada izan duen euskarak zorionez, eta orain hobetzeko badagoela margena, baina margena bereziki kalean dagoela, ezta? Bai, nik uste dut ezagutzaren hobekuntzan, Euskal Herriko zenbait lekutan oraindik ere gaina margena barmena dago, baina elkarte autonomoan eta Nafarroako iparraldean batez ere, ezagutzan zer egina balin badago ere, 25 urtetik bera, hortik aurrera euskaltegiak eta lan desiente daukate oraindik, baina hortik bera, hor izango dugun hobekuntza batez ere etorriko da hezkuntzatik kanpo. Hezkuntzan zer hobetu asko dago, baina edo hezkuntzan egiten den lanari eremu ez formalean ematen zaio sekulako babesa eta indarra, eta gero hezkuntzan egiten den lanari jarraipena ematen diogu lan munduan, edo alperrik ari gara, nola esateko. Bi joko horietan indarra biderkatzen balin bada, orduan hezkuntzan egiten den lan horren hobekuntzak ere terreno erdia irabazita edukiko du. Eta amaitzeko Kike, euskararen bueltan zabiltza urte osoan lanean, zer sentitzen du Kikek Durangoko azokara urtez urte etorri, eta oraindik ere milaka eta milaka pertsona euskaraz kontsumitzen duela ikustean? Bai, eta nik uste dut, gure gabezia guztiekin eta handiak dira, gure ezin guztiekin eta handiak dira, hemen ikusten dugula ere, gure hizkuntza komunitateak daukan sormenerako indarra, eta uste dut hori oso azpimarratzekoa dela, nik uste dut momentu honetan euskeraz esate baterako musika gehiago ekoizten dela Europako zenbait estatu hizkuntzetan baino. Hori da, gure hizkuntza komunitateak eta euskaldunok daukagun barne indar horrengatik batez ere. Eta iruditzen zait, indar hori hemen islatzen dela. Lortzen balin badugu indar hori zabaltzea, egonkortzea, eta lehen esan bezala, ezagutzara iritsi den, baina oraindik erabilerara iritsi ez den jende multzo handi hori aktibatzea, etorkizuna irabazten hasiko gara. Oso ondo Kike, eskerrik asko eta zorionak egindako lanagatik. Eskerrik asko zuei. Durangoko azoka badakizu ez dela soilik landako gunean gertatzen dena, bertatik kanpore badaudelako beste hainbat gune multidisziplinar, kabia, irudienea, ahotsenea eta baita aurrentzako zuzendutako espazioa, Xagurgan bara, hemen atzean ikusten duzuena. Zein da mozorra joetatik atertzen den soinua? Baituelako jamaikar musikaren doinua! Batzakit? Karpitu belarriak eta oinek prest? Dantzatzeko eta gozatzeko prest? Sustraian korsek! Baraina ingo nabetik aurkezten dizu zuzena! Zer moduza eguna? Ondo, Argi. oindala gutxi torri alare, da orduan bueno. Primeran, diru barik goaz etxera. Primeran, diru barik etxera. Ongi, hasi berria oraindikan. Lehenengo eguna etortzen zarela da? Aurten bai. Urtero egun bat izate dugu, aurten larun bat atokatu da. Bai, baina ez lehenengo aldixe, beste urtetan etortzea. Bai, ez gara lehenago etorri lanean egun gara, da, gaur zan eguna etorteko, da gainera hori ez dago jende askorik, da eros daiteke nahiko erraz, ez? Bai. Eta zer moduz ikusi? Oso ondo. Inoz baino beto, oso ikusteko moduan, ondo. Zer da iara hau zerentzako? Zetak taldearen, bai. Eta zer zarete, literaturzaleak edo musikazaleak? Musika. Beno, bai, agian bai, kontzertuetara joatea eta gustoko dugu. Liburuak ere bai, baina ikusi ditugu hemen eta esan dugu diska hartu eta sinatzera. Literaturzale.
Bueno, biak. Saiatzea bitatik konsumitzen, bai, biak. Eta zer da erosi duzuena edo erosteko intentzioa daukazuena? Diskon bat. Jasik zerbait erosten. Momentuz diskoak, bai, eta baina ber liburuak. Baina zeo zer irakutsi agian. Hostailu bat. Jode! Joko bat, Euskal Herriko historia purtsu bat ezagutzeko. Unibertsoan alabarekin arakatzeko apurtxu bat, unibertsoari buruz. Egutegi bat, Poltsa beteta. Eta bi poltsa. Bueno, erosiet ertzainak kafean tokian grabatu duna, Garita Josu Zabalak, erosiet Tapiarena, Fermin Valentziaren liburu eta diskoak. Eta gero pixkat parranda edo goizetxera? Bueno, saiatzen ari gara pizkat guztia aldi berean egiten, baina gaur etxera goiz. Bai. Kontzerturen bat, bebai irudienera zer ikusten, baina parrandarik ez. Baina batez atzaldeko kontzertua eskakeitenea da erretatu da hola da goiz pasa. Ez jatxera, umean gana. Osa, que gero parranda? Bueno, gero etxabuta. Txakigu zengo deun. Sobre la marcha gian, Hori da. Hasteko kontatu zein zuren aurtengo berritasunak hemen estanan daudenak. Bueno, batez ere etorri gera 500 azalen liburuarekin, dela 1977tik gaur egun arte azal esanguratsuen rekopilazio bat. Pixka da, irudikatzen du 40 urtetako kazetaritza eginetik Euskadi formazioetik pasa gara arte, eta pixka da esplorari aurre egiteko aurten ekarri egun produktua. Nolako harrera uste duzu, ez da zelako izan duen orain arte, nolako izango duen? Gaur jende gutxi bilia, baina oso ondo saldu dugun eta gustora gaude. Eta nolakoa da zelako garrantzia dauka hemen egotea, irakurleekin azkenean harremanean egotea? Bai, batez ere aurten oso urte zaila izan delako guretzat. Sartu zizkiguten 3 milioi euro horiek eginen precisamente liburu honetan agertzen diren portabietako batzun egunkari horrek zeukan zorra guri egotzi digute. Urte zaila izan da, ari gara arpietzak egiten, ari gara ere artelanak ateratzen diru ateratzeko 9 euskal artista esanguratxoek eman dizkigutelako euren artelanak guk zabaldu eta milaka reproduzioa egin eta horiekin ere espoliari aurre egin alizateko. Orduan, hemen ditugun produktua batez ere dago dezentatuta aurten jasan dugun bidegabekeria horri aurre egiteko. Orduan, bai somatu dugu, jendearen bereutasuna handiagoa beste urte batzuetan baino eta jendeak erantzuten duela. Hainbat ekimen ezberdin egin dituzue egoera honi aurre egiteko edo buelta emateko nolait esatearren, nolako balorazio egiten duzue? Oso pozik gaude, sekulako herria daukagu. Milaka arpietzen ditugu eta ez derresa gaur egun testuinguru honetan jendeak ere gastu asko dituela, arpietz asko dituela eta erresago daukala dirua ematea ez arpietza batekin konprometitzea baino. Guk argi geneukan aurre egingo badiogu egoera honi eta proiektu honek etorkizuna balin badu hori atorrela binkulazio batetik non arpietza batekin jendeak aportazio bat egiten du, baina guk ere zerbitzu bat ematen dugun. Ez dela emai guztue dirua mesedez lagundu gaitzazue zorro barreintzen, bezik eta gu egunkari bagara, edabide bagara eta emango dizugu zerbitzu bat non mereziko duen arpietza hori horreintza eta hortik bakarrik bermatu dezakegu edabide independiente bat izatea eta etorkizuna izatea. Elkartasuna dirazpenak gai honekin asko izan dira, azokan ere horretarako tarterik egongo dela esango zenuke? Ez dugu ezer aurrikusi, nahikoa daukagu hemen ditugun produktuak saltzarekin eta egia da, ekimen oso berezia dela artelalena eta liburu hau ere harribitxi bada, azkenean milaka eta milaka portada dira 40 urtetan atera direnak, baina dira segurazki ez daude guztiak edo behintzat garrantzitsuenak ezinezko delako 500 azaletan jendearentzat bere bizitzan importantak izan diren pasarte guztiak egotea, baina eta sekulako rekopilazioa eta egia da engantzatu egiten duela. Orduan, hartu eman hau da eta salmenta da guretzat egoera berezi hori elkartasuna jasotzeko. Zer da azokan aurten aurkezten duzuena? Trikitixa elkartian merchandising dana jarri dugu, baina aurtengo gauza berrixena izan da Asiak 3 diskua, eta hor jotzen dugu bitxok, eta da gure kantu bat bai, eta hori da aurkezten duguna aurten.
Eta nolako harrera uste duzu izango duela diska berri horrek? Jo, ez dakigu. Momentuz nahiko txo saldu dira, eta bixarra hotxenean dau aurkezpena ja hor jotzen, eta ez dakit, niretzako kantu politxak dauz aurten. Eta zuek garatu zuen kantua lehena da horrela saltzera jartzen duzuena, edo? Bai, ontxe momentuan bai, baina, bueno, etorkizunean, igual, sorpresaren bat. Sortzaile gazte bezala gogoekin zaudete? Bai, nik uste baietz. Bai. Eta egun egongo zarete hemen, edo tarterik izango duzu bueltatxo bat emoteko, kontzertu bat ikusi? Justo ontxe urten gera, emon dugu buelta bat, gorka gera da hemen, eta nina jun naiz buelta bat emoten, eta bai, kontzertuak ikusi, ezakitxe. Besterik lan gehitzeko, beste zer erosi behar dugu hemen ona etorri garenok. Jendia animatzia, azkenian trikitixa ez da inbeste entzuten, eta hemen gauza politxak dauz, bai liburuak, bai kantuetan, eta hori animatzia bat ez be. Zaila da leku egitea trikitilari edo trikitixa jole bezala? Bai, bueno, badauz batzuk oin hasi dianak, dibezuntza, oinez, baina beste gauza batzuk itxen, eta badauela, bai jendia beste olako motatako abestiak itxen, eta entzutia. Igela estanean gaude, zeintzu dira aurtengo berrikuntzat kuxue? Aurten 4 berrikuntza ditugu, orain duela gutxi ateratakoak, batetik hemen herri txikia izanekoa, irati bere hauren itzulpena da, hemen denak itzulpenak ditugu. Beste bat, hemen klasiko bat, Stevensonen Katriona, eta gero egia misterioa gogoko duenarentzat ere, Estudio Eskarlata, Sherlock Holmes eta delako beste bi aleatre ditugu, osake hauek lirateke. Nolako garrantzia esango zenuke duela ez, euskarara itzulpenak egitearena? Bai, nik uste aski interesgarria da noski autoreak zuzenean euskeraz idaztea, hori eskertzekoa da, baina horrela badugu aukera, ez dugu aitzakierik ez da euskeraz ez konsumitzeko. Ze klasikoak badaude, ingelesez, frantsesez, italieraz edo zein hizkuntzatan idatziak, baina horrela badugu aukera, gure hizkuntza propioan ere horiek konsumitzeko. Beraz, nik uste itzultzaileen lana ere baloratzekoa dela eta eskertzekoa gure kulturarako aberesgarri delako, azken finean. Zelako harrera daukate itzulpen hauek? Ona dute, adibidez gainera urtetan hemen Igelan Agatha Christieren klasikoak adiz baditugu, eta gaztetxetatik hasita eta helduagoetara arte, nik uste harrera ona du dela, eta urtez urte, ja 30 urte daramatzagu hemen Igel argitaletxeak Durangon, eta pozik gaude gutxienez, pozik. Egun batzu falta dira oraindik, zelako espektatiba uste duzue izango duela guztionek? Ez dugu gustatzen gehiegi imaginatzea aurretik gertatuko den, baina gainera gaur lehendabiziko guna ikasleguna zen, badakigu egun berezia dela goiza batez ere. Badakigu ikasleak musikara ere asko joaten direla ez da, eta igual ez hainbeste gure literaturara, baina neko ongi, goiza gainera guraliak lagunduta beti nabaritzen da aski, eta goiza positibo, bihar espero dugu egun potentea, festibo izan da, jaieguna izan da, eta larunbata batez ere. Igande itxiko dugu pixka, baina bihar etzi egun fuerteenak, espero. Itzultzailerik izango zuen mendik, ez da libre sinatzen edo gonbidaturen bat? Ez dakiz sinatzen, eskatzen balin badu hemen honetaz ditutakoak bai, baina Xabier Olarra itzultzailea badugu, Fernando Rey itzultzaile ere hurbilduko zegu, eta ez dakit besterik hurbilduko den, baina gutxienez Olarra hemen izanen dugu. Aski Ulises adibidez berak egina da, eta hemen izan ditugu batzuk ere. Durangoko azokako gune garrantzitsuenetako batera gerturatu gara, Irudieneara zuzen, bertan aurkeztuko dutelako gaurkoan Moriarty ekoiztetxeko Aitor Arregi eta Jose Mari Goenaga zuzendariek Mateoren ama laburmetraia. Bikote, eskerrik asko gurekin bat izatearren, arratsaldean. Arratsaldeon. Kasu honetan Durangoko azokara Irudieneara, konkretuki Mateoren ama laburra aurkeztera etorri zarete, pixkate konta iguzue. Nun inspiratu zareten eta zeren inguruko da lan hau? Betu Iban Zaldua idazliak bere liburu inorrez liburutik, barkatu gaizki izan dut inoizez, inonez liburutik relato bat irakurri nuen liburua eta relato bat dago ama daukana izena asko gustatu zitzaiguna, ikusten genulako alde batetik narratiboki potentea zala eta gero zeukan nolako ez dakit ambiguedade bat edo izan zitekena genero nahasketa bat edo oso bat etorri zitekelna guk kontatu nahi genuenakin, ez da? Eta gero guk ere gure pixkat parametroetatik eta ikusten genuen neko gertu egon daitekela, kontatzen du memoriari buruzko historia bat, eta ikusten genuen hor bazegoela zerbait edo aman komunian, edo bentzet zubilana edo bazegoela, ez da?
Eta horrela, planteatu genuen pixkate Moriartyn gure artean eta hitz egiten eta aber hemendik labur bat atea ziteken, baiezkoa ikusi genuen, eta hementxe gaude urte eta piku beranduago labur aurkezten eta oso gustora emaitzarekin gainera. Zuek luzeak egindakoak zarete, jarraitzen duzu gainera luzeak egiten, eta laburren mundua zer oso desberdina alda, luzekiko? Desberdina da, alde batetik ze film labur bat finantzatzeko komplikatuagoa da, ez? Azkenean, komplikatuagoa, paradogikoa dirudi, baina nala da batzuetan, ez? Film luzek badauzkate finantziazio bide argi batzuk, ez? Eta film laburretan askotan astentzea egiten diru laguntza batekin, baina agian diru laguntza hori ez da nahikoa, orduan favoreak eskatu behar dituzu, eta bere komplikazioak baditu, ez? Baina egia da baita ere azkenean badaudela istorio batzuk motzak diala berez eta formatu motzean kontatu behar diala, ez? Eta guri gustatuko litzaiguke istorio horiek ere kontatzen jarraitzea, ez? Eta kasu honetan Mateoren ama argi zegoen film labur bat zela, baina oso interesgarriak iruditzen zitzaigun. Orduan, hor planteatzen zuen gogoetarengatik, ez memoriaren inguruko gogoetarengatik eta azkenean animatzen zea, ez? Orduan, desberdina, planifikatzerako orduan, aktoreak zuzentzerako orduan ez da desberdina, baina horren atzetik dagoen lan guztian badaude diferentziak. Ez genioke protagonismoak endu nahi, gaurkoan labur honi Mateoren amari, baina zorionak ere eman beharra dauzka dizkizu dugu, 15 nominazio jaso dituzuelako, ez da? Goya serietarako La trinchera infinita filmari esker, nola jaso duzue, albiste hau? Eskerrik asko, eta, pozik zela jasoko dugu. Azkenian guetzako, beti pentsatzezu jauzi daitezkela bat edo beste, eta hola, baina 15 inondik inora, ez da? Eta guk uste dugu azkenian nominazioek berez ja saria diala. Hola bizi dugu bentzet, Osea, imaginau beste bat eroreko balitz, 16. saria izango litzatek lau da. 15 iratik bat eroreko balitz, 16. saria. Hola bizi dugu nola baitz. Azkenian, suposatu errekonozimendu bat, atzien dagoen lantalde guztiari, eta azkenian abaniko zentzu hortan eta oso ondia da, ez. Ja jetxi gara, pixkatxo bat, ez da, lainotatik, egia da baita lehenengo, egun horretan jasotu zunien informazio guztia, entrevistak eta zorionak eta whatsappak eta guzti hori, pixkat, egun oso desberdin izaten dela. Eta orain ja pixkat, urrengo batez ere hau urtarrilean egongo dan jaleo horri edo begira, ez da? Festa, Porke, Feroz, hor beste sari batzuk horre izendatu izan da La trinchera, eta, atzea eta horre bilioarko bueltaka, baina nahiago du noski hori, etxien geldioti baino. Eta Joxemari nolako izan da, gaztelaniaz, obra bat sortzen lan hori? Berezia izan da, baina ez hainbeste gaztelaniaz izateagatik, baizik eta andaluzieraz izateagatik, ez? Bazitun berezitasunak, ez? Azkenean Andaluzian gertatzen den istorio bada, eta, hasiera batean genuen gidoia, Luiso Berdejo eta nik idatzia, bi donostiarrek edo ordiziar eta donostiar batek idatzia, behartzun nolabait Andaluzian edo errotzea, ez? Eta hortan nik uste, aktoren lana ezinbestekoa izan dela, ez? Eta beraiek egiten zituzten ekarpenak, ez? Ez soilik azentuaren aldetik, baizik eta, beraiek azkenean, beraien Aiton Amonen bizipenak eta ekarri zitzaketen, ez? Zeara, filmara, eta hori oso garrantzitsua izan da, ez? Orduan, hasieran nik uste, zehola gure aldetikan, ez dakit esan inseguridadea, baina zalantza asko zeuden, hizkeraren aldetikan, baina pixkanaka nik uste aktoren laguntzarekin eta baita ere Andaluziako ekipo guztiaren laguntzarekin gauzak errez joan diala, alde hortatikan. Oso ondo bikote, eskerrik asko zorionak eta gozatu azokaz. Eskerrik asko. Mi esker.
aurten lehendabizikoz Durangoak azoka jaialdi bat gonbidatu du hemen egoteko 4 egunak eta ezagutara emateko beraien proiektua eta beraiek ere ezagutzeko Durangoko azoka dena. Nere alboan, Joana eta Inar daude, EHZ Festivaleko kideak, eta egun hauetan hemendik ibili dira bueltaka, nola junda esperientzia eta zertara etorri zate zehazki. Bai, biziki ongi pasatzen da, egiten dugu pixka bat azokaren itzulia, gehiago txenea gunean ibiltzen gira, taldeekin, talde behiak ezagutzen, ahemanetan sartzen. Eta aurten lehen aldia da Otseneak festival bat gomitatzen duela, gu gira gomitatuak eta guretzat parada da talde behien ezagutzeko, haiekin ahemanetan sartzeko eta ikusteko ere zer ekartzen aldiguten bai haiek eta guk haiek festivalarekin lotzeko zerbait. Esan daiteke Euskal Herrian ospatzen diren jaiaren artean berezia dela EHZ bat historiari begira, hemen egin zen lehenengo jaialdi handi horietakoa izan zelako. Haino bestetik ere, esan daiteke Euskal Musika programatzen duen jaialdi importantena dela. Euskal Musikaren presentzia handia EHZ-etan, atzerritik etortzen diren taldeak ere badira, baino beti badukazue toki handi bat, hemengo taldeek ere parte hartu izateko eta horretarako Otxona bezalako ekimenak historia polita dira, ez? Bai, hori da. Azken finean EHZ beti ulertu dugu festival bat baino harago ez, beti izan da euskal taldeentzako eszenatoki bat, erakusleio bat, plaza bat, nahi duzuen moduan, eta, garrantzitsuena ere ez nuke esan xumetasunetik. Saiatzen gara egiten plaza bat, Euskal Herriko talde ezagun eta ez hain ezagun horiek, haien proposamen kulturala erakusteko. Eta, interesgarria da hemen Ahoetxenean ibiltzea eta ezagutzen dugu Euskal musikagintzako, kulturgintzako jendea eta badira Euskal kulturgintzaren esparrua ulertzeko ikuskera desberdinak guk EHZ-etan urteetan zehar aldatu bada ere badugu gure ikusmoldea eta maite dugu partekatzea ez gure ikusmoldea, nola guretzat garrantzitsua delako kultur sorkuntza hori kapitalismoaren merkantilizazioaren edo benefizioaren logika horren tatik sortzea eta hortik garatzea ez, eta hortik nahi dugu gure ikuspegia ere beti auzolana oinarri izanik, jendearen parte hartzea eta hori herritik eta herriarentzat egindako kulturgintza plaza bat ez, bezala aurkeztea EHZ eta pixkat gustatzen zaigu ez, Ahotseneak ematen digun aukera honekin, gure ikusmoldea partekatzea kulturgintzan engaiatua den jende guztiarekin eta hori batez ere ikasteko eta ezagutzeko ze mugitzen den ez, mundutxo honetan. Ongi, EHZ bezalako jaialdi bat antolatzeak hilabeteak ematen ditu, dagoeneko badukazue aurtengo datak, behintzat iragarri dituzuen, baina behintzat guri bai gaur, esango dituzuen noiz izango den 2008ko EHZ jaialdia. Bai, datak finkatuak ditugu eta izan da ekainaren 26, 27 eta 28. Ekaineko azken asteburu horretan, urtero bezala. Bertan ikusiko gara, eskerrik asko dioi. Mila esker. Bihar da Durangoko azokaren azken eguna eta guk hementxe jarraitzeko asmoa dugu zuei azken egun horrek zer emango duen kontatu ahal izateko. Eskerrik asko gaurkoan gurekin bat egitearren eta bihar ikusiko gara berriro elkar. Ondo izan.